Arratsaldeko 8:47 ezustekoa eman dute Senarrek eta Lizeagak eta 22 eta 20 irabazi diete Amiano eta Landari Elgetan jokatutako San Fermin torneoko B serieko lehen aurre kanporaketa. Bi bikotentzat lehen partida zen gaurkoa, aurre kanporaketa aipatu dugun moduan, eta gainera bi bikoteak bai osotasunean hartuta azken hilabete hauetan oso egoera, oso testuinguru ezberdinetan iritsi dira. Batetik, Senar eta Lizeaga izan ditugu, azken hilabeteak ez batarentzat eta ez bestearentzat ez dira bat ere errazak izan, batetik Beñat Senarrek eskuetatik eta arazo handiak eduki ditu, gainera Lauterdiko San Fermin torneoan ere aurre kanporaketan agur esan behar izan zion txapelketari Zubizar eta laugarrena herritarraren aurka galdu ondoren, eta Ekain Lizeak ere hilabete ugari egin ditu kantxetatik kanpo, orain hilabete terdi edo berragertu zen berriro ere, baina hau ere ritmo faltarekin da oraindik, eta ez dira azken hilabete errazak izan eurentzat, eta aldiz, Amiano eta Landa guztiz kontrakoa. Amianok eta Landak orain oso gutxi egin dute debuta, Unai Amianoren inguruan zer esan, Lauterdian finalista izan zen, binaka ez zuen finalerdietara sailkatzerik izan Eskirozekin batera, eta buruz buru txapeldun izan zen B seriean, beraz azken hilabete emankorrak izan dira Unai Amianorentzat, eta Unai Landa maila altuko partidak jokatzen ikusi dugu, binakako txapelketan ere ikusi genuen, batetik B seriean jokatu zituen partidetan oso maila altua ematen, eta bestetik berriz, binakako maila nagusian Larrazabalekin batera jokatu zuen partida hartan ere Mari Ezkurrenaren lekuan, maila bikaina eman zuen. Beraz, testuingurua horixe, epaileak Agirrezabal eta Goikoetxea izan dira, eta partida hasiera 6-akora arte oso berdinduta joan da. Ikusi ditugu bi atzelariak oso larri, justu pilota lekuara egokitzerako garaian, bai bata eta bai bestea sekulako mutilak dira, erraldoiak, Baldarogeita 12 Luzte da Lizeaga eta Baldarogeita 18 Landa, beraz pentsa zenolako bi atzelari genituen atzeko kuadroetan, sasoi betean dauden bi mutil, baina kosta egin zaie kantxan asentatzea, 6-akora arte aipatu moduan partida oso berdinduta joan da, baina batez ere atzelarien galdutako pilotakaden ondorioz. Hala ere, bai Amiano eta bai Senar jokatzeko ikusi ditugu, biak ala biak ahal handiko pilotariak dira, eta ahal hori erakutsi dute gaurko honetan kantxan, eta ondoren iritsi da lehen alde nabarmena, lau tanturena izan da, kasu honetan Senarrek eta Lizeagak ireki dute zulo hori, eta pixkanaka ikusten ari gara Beñat Senar bere onera itzultzen ari dela. Aipatu dugu, bideo hasieran ez direla hilabete errazak izan inondik inora ere Ataungo aurrelariarentzat, baina gaurko partidan ikuste mugarri eta erreferentzia izan daitekela inolako zalantzari gabe Ataungo aurrelariarentzat, batetik irabazi duelako noski, baina bestetik ere egin duen jokoarekin, eskuinez bizi ikusi dugu, baina batez ere gantxoarekin asmatzen, hor lortu dute Unai Amiano nahastea, Unai Amiano mugiaraztea eta ez Unai Amiano geldirik jokatzea, hori funtsezkoa da, bestela Irungo aurrelariak iketagarria egiten du hori lortu dute, eta ondoren lortu behar zutena ere lortu dute. Kasu honetan, Unai Landa deseroso edukitzea, Unai Landak ez du partida erraza eduki, hala ere, hor gero Ekain Lizeagari pilotaren bat edo eskuan sartu zaio, eta hortikan aurrera eskuinez larriago ibili da, eta horrek Beñat Senar are gehiago arriskatzera ekarri du, abagunea zuenean are gehiago arriskatzera ekarri du, aurrean hartutako pilotaka da bakoitza esan nuke ezker gantxoz hartu duena markatu egin duela, eta lortu du hori, 12 eta 10 iritsi dira lehen etenaldi horretara, hor Lizeagak ere izan du bere txakalaldia, bizpahiru pilota galdu ditu, eta lehen zati oso gogorra, bai bikote batentzat eta bai bestearentzat, pilota leku azkarrean, bi atzelariak deseroso, behar bada Landa apur bat gehiago dominatzen, Lizeaga gehiago sufritzen,
eta bigarren zatian ere senarrek lortu du zuloak irekitzea, Amianok ere lehenengo zatian pilota garbi batzuk galdu ditu, eta bigarren zatian hor izan da behar bada senarrek distira gehien atera duen unea. Hor atera beharra zeukan guztia, eta atera du, saketik asmatuz, landa deseroso edukiz, eta Amiano erabat jokoz kanpo utziz, 16 eta 10 aurreratu dira, 16 eta 10, hori une benetan kritikoa izan da, Amiano eta landarentzat, bainat senar oso ongi jokatzen ari baitzen, konfiantzaz, partida bideratuta zutela edo bideratuta eduki zezaketela zirudien, baina Amiano eta landa handiko pilotariak izateaz gain, erakutsi dute psikologikoki partidei eusteko gaitasuna badutela. Eta hori lortu dute partidari psikologikoki eustea, eta landa bigarren zatian hobeto ibili da, pilota gutxiago galdu ditu, zuzenago, eta hori funtsezkoa izan da, Lizeaga zego kuadroetan espaitzen batere bermerik ematen ari, ongi mugitzen, pilotakada onak ere jo ditu, baina gehitxo galdu du, eta ondorioz 18 eta 16 ala ere gorriek lortu dute, bigarren etenaldi horretara aurretik iristea, baina 16 berdinduta ondoren urdinen biakatzen ondorioz. 20 eta 16 ere aurreratu dira, hor senarrek berriro ere bere distira atera du, Amiano da deseroso ikusten genuen, defentsan kostatu zaio gaur, Amiano hori batez ere normalean defentsa ona duen pilotaria da, baina gaur pilota leku azkarrean esango nuke senarrek hobeto jakin duela aurreko kuadroetan Amiano bilatzen, Amianok senar bera baino, ezker boleaz ez bere arma nagusia den horrekin behar bada ez ditu abagune asko eduki, pilota luzatzerako garaian ere askotan kostatu zaio, ez Lizeagari min egitea ezker horman sartzen eta abar, eta horretan ez asmatu izanak ondoren kondenatu du bikote urdina, eta azkenerako 20 berdindu dute, hor gainera ekain Lizeagak arazo bat izan du, ondorioz minutu batzuk aldageletan izan da, hori ere urdinentzat psikologikoki kudeatzeko une garrantzitsua zen, azkenean lortu dute ez, 16 eta 20ko horren ondoren 20 berdindu eta 20ko horretan, beti atzetik aurrera zoazenean askotan konfiantza handiagoarekin zoaz, aurkariei ere zalantza gehiago sortzen dizkiezu, kasu horretan lortu dute 20 berdintzea, baina horren ondoren ez dutena lortu izan da urrengo bitantoak egitea, urrengo bitantoak gorriek egin baitituzte, Lizeaga itzuli da, hor saietxean una islandarekin tupuste egin du, bai bata eta bai beste aipatu dugu, sekulako mutilak direla, baina ez nuke nahi, hor tartean egon inondik inora ere, eta nik uste bai batarentzat eta bai bestearentzat inork ez lukela nahi bata edo bestearekin tupuste egin, kontua kontu Lizeagak egin du, ondorioz aldageletan minutu batzuk egonda, ondoren itzuli eta landak galdu du lehenik eta behin pilota bat, garbia, gainera etorri zaio, jada nekearen kontuak eta hasierako freskotasun eta mugimenduen azkartasun falta hori nabaritu zaio, oihartzungo atzelariari, eta azken pilotaka da, Amian hori kanpora joan zaio, eta ondorioz meritu handiko garaipena senar eta Lizeagarentzat, 22 eta 20, kain Lizea kontuan izanik partida erditik aurrera edo eskuetatik arazoak izan dituela senarren jarrera txalotzekoa izan da, benetan nola atera dituen babak heltzetik ataungo aurrelariak ikeragarria izan da, eta Amiano eta landarentzat noski kolpea, ez? Azkenean badakigu, biak ala biak debutariak, San Ferminetan jogatzea beti berezia da, baina beste batean beharko du, ere labriten izango dituzte, biek ala biek partidan naiz eta ez diren leia barrukoak izango, eta aldiz senar eta Lizeagarentzat sari potoloagoa ezin, beserieko txapelketa horretan gutxienez beste bi partida jokatzeko abagunea izango baitute. Gogoratu beraz, senarrek eta Lizeagak 22, Amianok eta landak 20, senar eta Lizeaga beserieko San Fermin torneoan izango dira.